Bi helburu izan dira, bat krosa bat egita herrian zehar, eta bigarrena eta helburu nagusiena Segundo Montes Salvadorreko komunitateari ikasketak laguntza bekan bidez lau ikaslei. Lehen urtean aurrenengo aldiz egin genuen, aurten bigarrena, eta gustora gaude emaitzekin. Gustora gelditu egiten zuen hotzakin eta genekan beldurra jendez animatzeko, eta lehen urten bezala, helduak 100 piku izan dira, 100 gutxi apuntatu direnak, eta umek gehiago izan dira, eta 60 bat ume edo apuntatu dira. Gu gustora apuntatu den jendeakin, eta uste oso politatea dela eguna. Helburua denak parte hartzea, laguntza ere bai, umek zakaten euro bateko inskripzioa, heldu 5 euro eta esan dugun kausa horregatik, eta 3 karrera izan dira, denak adin guztietako jendeantzako. Txikiak egin dute 5 metroko zirkuitutxo bat, gero erdiko ertaineko 2 kilometroko karrera, eta helduak 6 kilometroko karrera izan dute zirkuitua 3 buelta emanez herrian barna. Hortik atera indehu, eta hemen bukatu indehu, hemen txe. Eta niretzako oso luzea eta nekatzezea. Haize hotzakin gaina. Ja, eta arrestatu egiten du batzutan. Nik udaran astea sutik festetan ateratzen naiz, eta aurten Tolosan. Ni hau lehenengo aldia, baina bestetan ebai atatzen naiz, baina lehenengo aldia. Asko entrenatzen zu, zenbatetan? Korrikaiteko pixkat, nik ibiltzen naiz pelotan eta korrikaiten eta hor biltzen naiz. Nire bai, korrikatea baino lehenago pixkat entrenatzen dugu da gero jau beto. Ondo, hasieran poliki hasi naiz eta gero azkaltzen jun naiz, baina bastante nekagarria. Iogea, Lizardi etxeaino, eta gero eman dugu buelta oso atzetik, eta gero jungea hemendik, eta hemen bukatu dugu. 2 kilometro zian. Asko entrenatu etorri zea, cross gehiotan parte hartzezu edo lehenengo aldia? Lehenengo aldia da. Igual txikitan bai, baina lehenengo aldia. Zinta askatu duenen jungea 2 eta gero handia aurreatu indiot. Eta errex irabazizu edo zaila izan da, kosta intentzu pixkat? Pixkat kosta intzait. Zateatzen naiz. Eta zenbat entrenatzen zu? Gutxi. Esan guztu abiatu naiz, eta irabaztekin pozik hendik. Eta aldetxo bat jungea hasieratik hor, 4 bat edo 5 bat, eta gero pixkanaka jungea abiadora handituz, eta bukaran ni eta beste bat gatu geha, eta azkeneko kilometron atzean gelditu zait eta meta arte. Eta ze helburukin etorri zazu gaurrenean? Goitza pasa, giroa etxeon gauza asko egiteko hotzonekin, da, karrera lasterketa atera eta ondo pasa gehien bat. Eta hotzonekin korriteko zen mut? Ondo hasieran pixkat gor, baina gero berotu geha nahiko.